besoak besarkatzeko, hankekin ari dauripean torri egin, putzuetan saltoka zuekin. Poz-pozi, bizi nahi, Mari Sorgina, poli-polita, katxoak jaso, musutxoak eman, zoriontsuena munduan. Odeien formak asmatzeko, ahoa txistuka aditzeko, kukuari kuku egiteko, eskuak elurrezko panpina osatzeko, bi besoak fandangorako, hankekin jauzi matxin saltoarekin, kanta dezagun elkarrekin. Musutxoak eman, zoriontsuena munduan. Poz-pozi, bizi nahi, Mari Sorgina, poli-polita, katxoak jaso, musutxoak eman, zoriontsuena munduan. Poz-pozi, bizi nahi, Mari Sorgina, poli-polita. Denbora eman duzu, hau egiten. Aste bat? Aste bat? Pelikula da, ze pelikula da? Eta zer da, inauteriak? Eta zer da, zinea da gaia? Nortzun zarete? Zeru urdinak gure teilatu, zelai berdea zoru, gurpilen biran eutxi goiari, bihotza aske gorri, hijito eutxi banderari. Zeru urdinak gure teilatu, zelai berdea zoru, urpilen biran eutxi goiari, bihotza aske gorri, hijito eutxi banderari. Kas-kas-kas eman zartagiari, niño nibi boliñari, kas-kas-kas korpoekin lurrari, arrasto onzizkatoz kantari, bidean agur egin zuri, agur Euskal Herriari. Kas-kas-kas eman zartagiari, niño nibi boliñari. Ba oso ondo, egia esan, Virginetxe jaietarako onenak direz. Konparazioa egin dut eta direz onenak, egia da. Laukaten prestakuntza, da ipiten da bien gogo. Zer gasko? ¿No habéis hecho por casualidad cafecito? Niño nibi boliñari, kas-kas-kas sorpoekin lurrari, arrasto ontzizkatoz kantari, bidean agur egin zuri, agur Euskal Herriari. Bidean agur egin zuri, agur Euskal Herriari. Hombre, otra vez. ¿Otro apetito? Ahora no pillas,
gutxi gora bera. Atxo eta gaur. Eta dantza? Atxo eta gaur. Esan. Eta gogor egin dugulan. Nila nago Ba oso polita. Danak egon dira guapo. Jantza egin dabe, kantatu, jolastu. Oso polita bai. Eskerrik. Hau da, Birjinetxe eskola eta hemen ospatzen dira Bilboko jautegirik onena. Eskerrik asko, ikaslei, irakaslei eta gurasoei. Gora Birjinetxe,